Errausketa, klima aldaketa, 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 errausketa, klima aldaketa. Bueno, atxaldeon denoi eskerrik asko hona etortzeagatik eta bueno, ja bukaera emango diogu ekitaldi honi, ekitaldi xume, baina bueno, pixka bat, zarata pixka bat atera dugu, batzu ikusi gaituzte, ikusi nahi gaituenak eta bueno, irakurriko dugu hemen testutxo bat, baita ere simplea eta honekin bukaera emango diogu. Donostiako aste nagusian hemen elkartuaren herritarrok ezin dugu ahaztu puntu honetatik 5 kilometrora Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Donostiako udalak piztear duten Donostiako erraustegia. Hainbat aldiz salatu dugu hori ez dela hiri endokinen arazoari eman beharreko irtenbidea, airea eta lurra pozoinduko dizkigulako. Gaur azpimarra egin nahi dugu tximinetatik irtengo diren milaka tona CO2 eta nitrogeno oksidoetan, aldaketa klimatikoaren bi gaz garrantzitsuenak. Planetak bizi duen tragedia honetan arazoak areagotzen lagunduko dutenak. Ezin dugu ere ahaztu Donostian gaudela, Donostiako jaietan. Eta Donostia da Gipuzkoa osoan 2018an zabor gehien sortu duen herria. 288 kilo biztanleko. Eta gutxien birziklatu duena. 140 bakarrik. Gipuzkoako herri gehienetan 100 kilo biztanleko sortu zutenean, pasaden urtean, eta 170 inguru birziklatu. Hilabetez hilabete, emaitzak oso txarrak izan badira ere, udako hilabetetan are eta txarragoak dira. Hona hemen, udalaren interes faltarekin batera, turismoak eta honi zerbitzu ematen dioten hotel eta jatetxe batzuk sortzen duten eragin kaltegarria. Honen guztiaren aurrean, gure borrokak jarraituko du. Erraustegia gelditu oihuarekin. Ez dugu etxiko, eta monstrua janaririk gabe utzi arte jarraituko dugu. Gipuzkoarrok erdiak baino gehiagok egiten dutena, hau da, hondakina berezita ateratzea, Donostiara eta beste herri handi batzutara zabaldu behar dugu. Eta plastikoen erabilpena, kutsatzaileaz gain erraustegiaren erregai garrantzitsuena hauxe da, ekidin behar dugu. Irailean ere beste hainbat mobilizazio izango ditugu, eta dei egiten dizugu guztietara. Irailaren 8an, Kontxako hondartzan, estropaden 2. igandean, gizakate egingo dugu urtero bezala. Eta aurten, irailaren 20tik 27, klima aldaketaren aurkako mundu mailako mobilizazioak izango dira. Besteak beste, 27an, Donostian manifestazioa deituko dugu. Guk eta beste hainbat eragilek. Importantea izango litzake, honi garrantzi berezia ematea eta mobilizazio indartsuak egitea, ez bai dira bakarrik hemen Donostian izango baizik eta mundu mailakoak. Hemen zaudeten guztioi parte hartzeko deia luzatzen dizuegu, eta mezu hauek zuen inguruko jendeari helarazteko. Ez, errausketarik ez! Ez, errausketarik ez!